herritar garen heinean, denak dakagu zerbait emateko eta zerbait jasotzeko. Mundu oso itxusia da bizitzen duguna. Gerrak, okupazioak, lapurretak, migratzaileak itsasoan galduta, menderatzaileak eta menpekoak. Eta beste mundu bat margotu ahal izateko bizipoza funtsezkoa da eta herri guztiak geure balioaz zipristintzea. Elkarrekin eta txikitasunetik, euskaraz. Kontuatzen azkenen danak daukagula, ez? Helburu bat eta horrek baten gaitula. Eta, azkenean, ikusten duzu txikitasunean, ez? Gauza handiek aldiela egin eta, herriari badukazula zer aportatu. Elkarteak saretzeko bide bat delako eta gu sortzaile bezala gauza handiak egin alditugulako txikitik handira eta zergatik ez zure herrian ere bai. Herri hontan eta Euskal Herrian badazkagulako mugimendu pilo bat eta sare oso potente bat eta merezi dula denon artean ezagutzeak eta azkenen ikusteak denon artean beste geanean gauzak egin daitezke. Zipristintzeak pena merezi du azkenen elkartasuna sortzen dalako eta herrian horrela sortzen dialako herriak nahi dituen ekintzak eta mugimenduak eta helburuak lortzen ditugu. Eta, zoragarria da. Euskal Herria herriz herri zipristintzeak merezi du. Elkarrekin, batera, herri bakoitzeko zipristinarekin, denona eta denontzat izan beharko lukeen gizartea eraiki dezakegulako, balioz eta eskubidez betetakoa. Ez ahaztu eta kolorez eta aniztasunez zipristindu herriak. Tristurak eta pozak elkarrekin konpartitzen ditugunean goxogoa dira. Horregatik zipristindu zure herria.